Euskal pelota berezia da. Eta gaurko agurra egingo dugu euskalduna daukagun beste berezitasun batekin. Berritzear dago euskal pilotaren nabari da. Selekzio ofizialak orain lehenengo partida. Pelota airean dabil, aurrerantz jira eta bira. Naiz oraindik ez den heldu, zuberora lapurdira. Base Nafarrea eta Nafarroaren erdira. Gaur Gernikako kaletan unkidura nabari da. Lorpen handi hau pasako bai da gure historira. Ta lorpen handiagoak ere etorriko dira.